Gaur Ibai Andueza dugu gurekin, lagun mina eta artista bikaina. Así que guazen ezagutzera eta ikusiko duzue zer duen kontatzeko. Ba, ongi etorri, bai? Gaixo. Zer moduz? Ba, ongi, pizkat Urduri. urduri, bai. Baina, bueno. Normala da. Orain ez, ja pizkanaka ja lasaitu naiz. Perfecto. Zu pentsatu gaudela hemen asteburuan bezala. Venga, Si, ezagutzen gara... Telaku bat. Hori da, jazta. Gainera, xaloako platoa oso txikia da, eta gainera Bai. ez daude kamerak bai, baina pertsonak ez daude horratzean, errealizadora hor barruan, orduan, ez? YouTubeen eta hola handiagoa. ematen du. Dirudi, bai, beti. Eta sartu naiz Txukunagoa, eta handiagoa. super etxekoa. Bai, azkenan hori da, telebista oso txiki bat, ez? Bai, humilde ez. Bai, baina gero jendea ikusten zaitu kaletik eta, ai, Susana! Ole, Bai. posten naiz, tio. Baina, Ea aurrera doan proiektu hau. Bai, bueno, daramatza 30 urte, baita ere, 30 telebista, bai, hor mantentzen da. Hor, bigarren... Eta Iruñekoa izan da beti edo... Bastandarra da, baina Iruñean ere orain, bueno, badabil, eta... Ez nuen ezagutzen, bueno, hasi dut ezagutzen, Bai. zu atera zarenean programa hauek egitera. Eta orain zu hemen, gonbidatu bezala. Zure bizitari buruz hitz egitera. Buah, txabal, urrengo entrevista en el hormiguero, tu. Hori da, hemendik, zerura. Jarri behar duzu hemen, bi txontxongillo. Nigantzerri, Nigantzerri. Hostia, estaria guapísimo, horatzean. Ez, ja, honekin nahikotxo. Bueno, eta koita iguzu nor zara zu edo artearen munduan nola kokatzen zara? Buah, ze galdera zaila, A ber, artean hasi berria naiz. Osa, artea beti izan dut nire bizitzan, ez? Txikitatik, etxean, nire anaia handiarekin, baina ofizialki edo artista bezala lan egiten hasi naiz duela pare bat urte edola. Igual dirua ukitzen, ez? Horretatik, baina berez? Bai, bueno, hasi nintzenean margoekin ordaintzen zidaten. Osea, dirua sartu da orain, baina beste lan bat bezala zen, ez dakit nola esan. Bai, osea, ez zen dirua, baizik eta... Baina nirentzako lana zen. Claro. Osea... Bai, lana ez dela beti kobratzea diru bat edo bestea. Horregatik esan dizut, sarritza moduan orain, baina, bueno, igual, orain dirua kobratzen, baina... Hori da, bueno, bai, dirua, bai. Gutxi bada. Zerbait sartzen da, bai. Eta, bueno, zer da nientzako artea edo ez dakit, nola esan? Eske, hainbat arte mota jotzen diot orain, ez? Badut tatuajeak egiten, hasi naiz, grafitiekin edo muralekin baita lan egiten dut, baina, hori, gauza bat konkretua ez dute egiten, ez? Margo lan bezala. Galdetu berriz. Ez, ulertzen zaitut. Osea, egiten duzula, bueno, margolanen artean gauza ugari, ez? Hori da, osea, ez dela gauza bakarra. Polifazetikoa naizela, gauza horretan. Zentatu zarela orokorrean margoketa horretan, ez? Edo arte plastiko horretan, baina horren barruan tatuajeak alde batetik, edo muralak eta grafitiak bestetik, edo, ez? Osea, ez dela gauza bakar bat. Baina hori nik uste normala dela baita ere artisten artean, ez? Osea, nik uste artean dagoen bat normalean, edo zaila delako, ez da gauza bakar batean zentratzen, ez? Hori da. Osea, azkenean, muraletan eta lan hauetan, adibidez, urte batean, ateratzen zaizkizu 2 edo 3 lan, eta horrekin ezin duzu egin urte osoa. Ezin duzu alkilerra ordaindu eta konpra egin. Orduan, aurkitu behar duzu beste gauza batzuk. Eta nire aurkitu dut bide honetan, tatuajeak, adibidez. Bueno, ikusten zaizu, ez? Zaudela tatuajez beteta. Baina ez dira zure propioak, ez? Batzu, baina ez ditut erakutsiko. Perfecto. Claro, bai. Ez lehenak izan ziren eta... Claro.
Ze horrela azten zara, ez? Bai, Hasi berria zarenean. nirekin hasi nintzen. Eta lagun batzuekin, barkatu. Barkatu nire anaiari baita, sartu diola Tinta asko. bastante txapuzas, baina, bueno, orain ez. Eta gero nola izan da, baita ere ze, azkenean beti jorratzen ditugu baita ere formakuntzaren kontua, ez? Bai. Eta hori ere interesgarria da batzutan, ze arte urbanoan edo ez dakit nola ditu, zaudeten batzuk, ez? Normalan ez duzue besterako formakuntza formala, ez? Diot karrera bat, edo ez dakit zer, edo... Osea, nola izan zen zure prozesua? Ni gainera adibidez, a ver, no quiero que suene muy calle, baina nik ez dut izan inoiz formakuntza ofizial bat artean. Autodidakta izan zara? Bai, guztian, gainera guztian. Nire anaia, bai ikasi zuela Bellas Artes, egin zuen ebanisteria artistika eta hola, baina o no fue buen estudiante, digamos. Nire familian artea ezen ikusten salida bat bezala, ez? Osea, izan zen anaiari eman zioten agian aukera hori, eta ez zuen aprobetxatu, ez? Eta ni txikia naizelako zidaten eman. Orduan, ni hartu nuen, ni ikasi nuen lorezaintza. Loreak. Loreak, amari gustatzen ziona zela. Eta, hori, ni kamino hori hartu nuen, eta... Bueno, eta hor duzu. Eta, bai, hor dut, gainera urte asko, hartu nituen. Bai. Eta urteekin, ni nire bidea paraleloa sortu nuen, kalean margotzen, beti izan dut etxean, ez, presente, edo nire anaiari ikusi diot margolanak egiten, eta hola, eta nire kamino paralelo hori egin nuen, baina inoiz ez... Pentsatuz profesionala bihurtuko zinela, ez, edo? Hori da. Orduan, hori, nire formakuntza zen izan da lagunak, familia, nire anaia bezala, eta kalea, osea, bidaiak egitea, jendea ezagutzea, baina hori, inoiz ez objektibo bat bezala, hontaz bizitzea. Hori etorri zen gero, igual hori, aukera hori sortu zen gero, en plan de, eta Augustoko baldin badu, zergatik ez? Aukera hori sortu zen emozionalki egun batean, nire, kontatzen dut, pizka gogorra dela. Baina egun batean ikusi nuela nire anaia eta nire ama, istripu batean izan zutela, oroitzen zara. Bai. Eta hor, gainera ni 14 urtekin edo... Bai, oso gaztetxoa ginen. Baina hor, nire bizitzan klik bat egin zuen guztiz. Osea, ja modo de enfocar la vida. Bai, ezerra bizitza ez horrela galdu dezakegula, ez? Badakit sonatzen duela klitxe. Ez, baina gertatzen dira horrelakoak. Bai, ematen du mitiko mensajea, baina egia da. Osea, momentu horretan ja hartu nuen bizitza, hori, gaur gaude hemen eta bihar ez gaude. Eta agian arazoak edo nire bizitzan etortzen ziren gauza txarrak beste enfoke batekin hartzen nituen. Eta egun batean lan egiten negoela Lorezain enpresa batean. Hori, enpresa kebratu egin zuen, bota zuten langileok ni artean. Eta mezu horrekin edo nire bizitza ikusten dudan modu horrekin, hartu nuen proiektu hau. Eta hori, ofrezitu zituzten beste bi Lorezain enpresetan lan egitea, beraiekin, eta esan nuen ezetz. Pentsatu nuen momentu horretan nire etorkizuna aukeratzea eta aprobetxatzea momentu hau. Claro, bai. Momentu txar hau, ez? Bai, hori da. Zona de konfortonetatik atera nauen hau. Hori da. Bir planteatzeko ez, edo bir pentsatzeko, zer nahi otein nire bizitzarekin, ez? Eta momentu txarretan
ikastea eta ba hori, buelta ematea. Eta superpozik, osea, Ja, izan nuen momentu bat depresio txiki batean sartu nintzela, antsietatearekin, ba hori, gainera artista mundu honetan ez du esan duzuna, egonkortasunik. bai, eta irakaskuntza bat, edo ez dakit nola esan. Vale, formakuntza bat. Formakuntza bat, hori gainera, 24 urtekin, edo, bueno, hasten bazara batxillerrekin, edo, baina ni momentu horretan, ja banuen nire FPA, nire grado superior, eta momentu horretan, bai, sartuan nintzela Batxillergo batean, edo edo. karrera batean, baina izan behar zen, osea, ni oso gazte joan nintzen etxetik, eta momentu horretan independizatua nengoen, eta ezin nuen hasi 5 urteko karrera bat, adibidez, Bai, lan egin gabe. lan egin gabe. Orduan, izan behar zen, nola aldaketa bat, super azkarra, eta dirua sartu behar zela azkar, gainera. Orduan, ba, zure burua, esperientzia berri bat afrontatu behar duenean, eta erramientak edo, bai, erramientak ez ditunean, hasten da pentsatzen eta... Aukera berrietan, ez, edo. Baina, eske, zure burutik ateratzen duzu cosas que nunca podrías haber imaginado. Benetan, osea, eramaten duzu zure gorputza beste era batera, eta hori ikusten da zure benetako esentzia, ez dakit nola esan. Bai, bueno, egia da, eske batzutan... Eta polita da hori, Bai, tio. polita da, eta batzutan sartzen gara rutina honetan, gure egunerokotasun honetan, eta ez dugu ezer planteatzen, pentsatzen, ez? Eta batzutan... Makinak konbertitzen gara. Hori da, eta batzutan Benetan. geldiarazten gaituztenean, ze igual ezin dugu gure burua geldiarazi, ez? Pentsatzen dugulako, pues izan behar garela produktiboak Hori da. ez? Eta Gainera geldiarazten inposatuta, gaituztenean, mezu hori dago inposatuta bai, guregan, bai. Eta gero horrelako antxetateak eta sortzen dira pilo bat baita ere. Osea, geldiarazten zaituztenean eta ez duzunean ez, esan duzu, ostras, eta nahi zen! Eta zin gara ibiki Eta horrela... gainera, jende asko, sentsazio hori edo egoera hori izatean, ba, gelditzen zarenean eta ez duzu herramienta horiek aurrera ateratzeko, jende batzutan atzera ematen du, edo eutxitzen da edo zertara, ez? hori da, hori da. Eta batzutan, edo jende txarra, edo empresario hijos de puta, aprobetxatzen dira, ba jende... Prekario horretaz, bai, edo... Ni sortea izan dut, nire burua beti zaindu dudala, eta momentu horietan handiagoa egiten naizela. Kostatu zait pila, baina, joer, gustatzen zait nire gorputza eramatea momentu horretara. Eta adibidez, entrevista hau, zurentzat, bai, agian iruditzen zaizu gauza txikia dela, baina hasieran izan da, jo, erreto bat da, nirentzat euskeraz hitz egitea. Eta primeran ari zara, Ibai. Bai, jo, superpozik gainera zurekin. Claro. Barkamena eskatzen dut, euskainol. Ez, primeran ari zara, eta gainera... Bai. Bai, osea, azkenean... Bueno, ulertzen bazait, jazta. Ulertzen zaizu, komunikatzeko gaude, eta gainera... Baina hori, saiatu behar gara. Bai. Hori da nio mezua, saiatzea, jendea saiatzea, aukerak hartzea, bai, bizitza, hori. Momentu bat dela, joder. Bueno, ni hori, hemen nire bukatu dut, pixkat txiripaz, oza, ni berezen, izan zen momentu bat. Zu baita izan duzu bizitza. Bai, hori da. Nirentzat, ejemplo bat izan zara benetan, beti izan dizut. Sortea dugu, kuadriako askok, izan duzuela, joder, los huevos bien puestos, los ovarios bien puestos, gauza handiak egiteak. Kerrik asko maitea. Bai, baina baita ere, zure prozesua entzutea orain, ez alda polita, zu bai, joder. Baina zu entzutea. Batzutan ez gara konturatzen eta batzutan hasten gara hitz egiten gure bizitari buruz hasten dugu. Ostia, eske hau egin dut, ez?
Eta zaila da, artearen munduan sartzen baldin bazara, eta mundu askotan baita ere, baina, azkenean, honi buruz ari gara, ez? Baina artista askorekin, elkarrizketa hauetan hitz egin dudala artista pilorekin ja, hau da, laugarren denboraldia, eta bide ditugu eta 12 elkarrizketa, denboraldi bakoitzean. Entzun dintzu gauzak eta da, izan behar zara ausarta. Bai. Ausarta eta gero langilea eta gero ere aukera bat eman zure buruari eta zure ganez. Bai. Artisten munduan gainera daukagu hori, gure pertsona edo gure izaera oso ligatuta dagoela gure ofizioan edo gure, ez? Eta nahazten dira batzutan aixialdia eta lana. Ni kontatzen badu nire nola llegatu naiz momentu honetara edo lan honetara edo muralak egitera, da nire bizitzako prozesua kontatzea bezala. Exactamente. Bai? Bai. Eta adibidez, muralen kontua ez, zuzan duzu, kalean hasi nintzen margotzen, ez dakitzer, badakitzer, baina nola atera zen profesionalitate hori, ez? Bai. Zu askotan ni oroitzen naiz esaten, ez, hemen, hau horri txuri bat bezalakoa da, ez? Osa, nik ikusten duzu pareta bat, eta nik ikusten du pareta bat, zu ikusten duzu horri txuri bat margotzeko, ez? Muralen kontua, gure etxean, nire anaia eta ni grafitia egiten hasi ginen. Bai. Nire anaia ni baino lehenago, handiagoa dela, eta ni anaia txikia bezala, Piskatero. Bai, segitu nuen, ez? Nire erreferente handia izan da beti. Eta, zer gertatzen da? Grafitia ilegala dela. Eta gure aitak edo gure gurasoak, gure familia, enteratu zirenean hasi ginela paretak margotzen eta hola, ez ziren oso pozik jarri. Egia esan da. Arazoak esan zuten. Arazoak eta arazoak. Eta gainera, hori, no solo con uno, que venía el otro también. Claro. Eta, orduan nire mente ingeniosa hori esan zuen. Eta, nola esplikatzen dut, nola erakutsi gure gurasoei grafiti hau ongi egiten bada dirua ematen alduela. Bai. Bale? Orduan, hasi nuen nire kontaktuak, nire agenda mugitzen, eta pare bat lana bilatu nuen, lagun baten lagunari gimnasioa margotzea. Eta ni gure lehenengo, 20 euro eman ziguten eta margoa. Eta joan nintzen etxera, kontatu dute gurekin, gimnasioa margotzeko, ikusten duzuen nola ez da bakarrik txarra. Eta esan zutenean gure aitak, en plan, bale. Zerbait ona dauka, ez? Ahí aproveché yo para decirles, no podría pintar esto si no hubiera pintado en la calle. Claro. ¿Me explico? Bilatu nuen... Justifikatzeko modua. Bai. Horregatik, bilatu nuen konexio hori esateko ez dela intxarra. Delinkuente bat izan behar nuen. Bai. Hauekin analizateko. Básicamente hori. Eta, gero paroan gelditu nintzenean, gauza horrekin, hasi nintzen hori eramaten beste eskala batera edo, beste eskala batera, eta gero hori. Igual, hasierakoak izan ziren etxaurikoak, bai, izan daiteke bai, Bai, etxaurin, igerilekuak margotu aldiazu, bai, eta hori margotzen nuen, eta geratzen nintzen margoekin, eta jazta, eta pozik, eta txera. Baina familia ikusten zuen... Beste modu bat, Bai. Claro, hori garrantzitsua da, ez, guretzat. Bai, azkenean saiatzen zara sufrimendua familian ez izatea, edo gutxiena izatea. Eta zure eskuetan dagoena egiten duzu. Eta orain bazaudete a tope. Orain bai. Peiotazu egin duzu match, ez? Tinder moduan match? Bai, peio, maite zaitut. Peiorekin gertatu zitzaidana, ni hasi nintzen proiektu handiagoak
Hartzen eta ba hori, ja geratu nintzen paroan, eta hori, proiektuak sartzen zitzaidan, eta hori. Orduan, Pello bere proiektu pertsonala eramaten zuen bere aldi berean, ez? Bere lanak eta bere muralak. Bere movida, bai. Ni ez nekien ez da faktura bat prestatzen, ez da presupuestatzen, claro, es que, sabes? Bai, bai. Lorezaintzatik etortzen nintzen. Bai, bai. Bueno, guztiak azten gara. Banekien margotzen, banekien, ba hori, pareta bat hartzen eta ongi polita uzten, baina ez nekien ez da fakturak egiten, ez da, ba hori, ni como se miden, ni como... Ez que pixka matematika dirudi hori, ez? Ez que matematika izan behar da, azkenean izan behar duzu parametro batzuk, ez? Orduan, Pello ezagutzen nuen, bera ere grafititik etortzen zela, eta noiz behinka margotu genuen, ilegalki edo koinziditu genuen festetan edo Iruñetik. Baina beti izan genuen, ez dakit nola esan, konexio hori. Bai, feeling bat edo. Feeling bat, eta hori, egun batean deitu nion, esan nion begira, etorri zait proiektu handi hau, zurekin kontatu aldut, para mí un puto placer, si tenía que ser alguien que fuera él. Bai. Eta baietz, esan zidan, hasi ginen Etxauriko proiektuarekin. Labaderokoarekin, ez? Hasi ginen labaderokoarekin, bai. Eta hortik aurrera... Atera dira pilo bat. Como la espuma, osea... Dena supererraz berarekin... Ulertzen duzu elkar, ez? Ulertzen gara, eta... Ba hori... Bera dituen tresna guztiak... Konpartitzen ditu zurekin. Eskuratzen dit, edo bai... Gainera bera bai duela ilustrazio... Formakuntza. Eta ni, ba hori, saiatzen naiz aukeratzen baita jende hori niri... Elikatzeko, ez? Bai, zure gabeziak elikatzeko, eta... Beraiek dira nire irakasleak orain. Bai. Bueno, imaginatzen zuk ere aparatuko duzuela zerbait, ez elkartruke bat da. La cerveza... Bai. A ver, nik uste dut, barruan dudana baita ere oso baliogarria dela. Claro, bestela, si no me lo creo yo. Bai. Benetan, bai. Totalmente. Agian teknikoki, ez naiz Pello bezala edo beste artista batzuk bezala, ez? Baina pizkanaka, ateratzen dira gauzak. Eta gainera, agian zuk ez dakizu. Datu hau, daltonikoa naizela. Daltonikoa zara? Ez nekien, ez? Hostia! Benetan, bai. Haude daltoniko tipoak. Bai. Eta ni badut bat, ni eta nire naia gara. Eta zer nahazten dituzu? Marroiak, berdeekin, grisak, turkesak, violeta batzuk baita. Hostia, que curioso. Bai. Hori nola dakizu, ze... Hori nola dakit, hori 20 urtekin atera nuen. 20 urtekin. Ez que ni gertzen da nizait orain, ni bai, egin pruebak, nagoela batekin esaten diot, hori da grisa eta ez berdea da, edo hori da no se qué. Ni txikitatik, nire ama, Ibai, coge la chaqueta verde. Eta grisa hartzen zenuen. Bai. Niño, eres tonto! Hasta me lo creía, que era tonto. Eta orain ikusi du, ez, daltonikoa nintzela. Hostias. Eta hori, kimikako profesora irakasle batekin, bere mutil-laguna, daltonikoa zela, eta, pues eso, mítico que se pone la profesora a contar su vida. Bai. Klasean, eta cuenta, por no dar clase, ¿sabes? Eta cuenta, nire mutila, daltonikoa dela, egin frogak, Googleen daudela. Denak atera genuen mugikorra, osea, 20 urtekin ez, 20 piko urtekin, duela gutxi. Atera genuen mugikorra, egin genuen frogak, eta ikusi nuen daltonikoa nintzela. Eta, normal. Gero esan nuen, claro. Txaketa! Bai, txaketa, eta pedradas de colores, de decir... Ja. No. Ja. Bai. Ze curioso, hostia, Jardo.
Eta hori zure lanerako, disabantaia bat bezala ikusten duzu edo ja ohitu zara? Azkenean moldatzen zara, saiatzen zara, gama batzuekin ez lan egitea, eta beste batzuekin, ez dakit, potentziatzea edo, sabes? Baina ez, desabantaia ez, ez. Azkenean lagunak dituzu, akonsejatzeko edo, bai. Ke guai. Ateratzen dituzu beste... Bai, beste tresna batzuk edo beste... Bai. Tapainaz. Bai. Eta tatuajeak egiterako, adibidez, imaginatzen zaten dizute bat, kolore, ez dakize kolorekoa. Horretarako, imaginatzen jartzen duela, ez? Ez dago fallo, nahi fallo, ez. Zu diseinatzen duzu, bidaltzen diozu... Claro, baiezko esaten baldin badizute. Vale. Eta ni sortea dut, nire neska laguna Amaia asko badakiela baita artea buruz, eta hori. Zezu, hau bai hau ez. Bai, Amaia baita... Gainera da super zuzena. Bai, Amaia da nire ezagit, nire laguntzailea, bai. Oso ongi. Eta adibidez, gaur egun norbaitek nahi baldin badu ezagit tatuaje bat egin zurekin, bueno, nik baditut baita ere. Nola kontataitu dezake zurekin? Instagramean, orain dena Instagrametik, Ibai_Jandueza, uste dut, izela. Ibai_Jandueza, uste dut, bai. Ibai_Jandueza, bai. Tampoco hago muchos casos, baina bai. Edo estela WhatsApp bidez. Bai. Zein da zure espezialitatea esango zenuke, baldin baduzu? Ni espezialitatea grafititik badator mugimendu bat, tatuajera aplikatu dela, baina ez da oso ezaguna hemen New School deitzen da. Jendea ez du ezagutzen. Azkenean da un poco mix de grafiti kontatu. Vale. Eta, baina, bueno, moldatzen naiz, a cualquier estilo. Egiten zu denetari. Bai. Arazori gabe. Baina hori, New School, ni... A tope. Bai, me molaria, bai. Pues ja, bukatzen joan behar gara, Ibai. Ez que ni egongo nintzatek hemen gustora egoten. Mintaz. Zabe, super gustora, edo ez. Bai. Ikusten zaizu ja txeko fan bezala. Baina bukatu baino lehen, pixka bat, guazen ikustera, etorkizunera begira, pariak nahi dituzu, Ez, oraindik ez. Ez, etorkizunera begira, pixka bat jakin. Zein da zure buruko proiektua baldin baduzu, igual ez, baina... Bai. Pentsatzen jartzen baldin bagara? Bide hau jarraitzea, jarto, badakit bide honetik ongi naiz, Ari zarela, ez? Ari naizela, bai. Bai. Aurkitu dut bidea, de aquí a 5 años, hemendik jarraitzea, benetan. Uste dut hemen aurkitu naizela niri. Bai, ez dakit. Ez duzula horrelako igual aspirazio espezifikorik, baina baina duzula honetan jarraitu? Nire aspirazioa, orain nagoen puntuan, ez dakit, oso ongi pulitzea edo... Ikasten jarraitzea edo... Bai, baino hau. Bale. Ulertu idazu. Bai. Bai. Me encontrau. Bai, garatzen jarraitzea, ez? Bai, garatu, baina hemendik. Hori, orain hartzen baitut proiektu txikiak, hemendik 5 urtetara, que sean el triple grandes, o... Eta plazerra utzi gabe alde batera. Bai. Ze hori ere batzutan zaila da. Ze lana bihurtzen denean hobia. Bai. Azkitu behar dugu hor balantze hona. Gainera hori asko exigitzen duzula zure buruari. Agian fabrika batean bazaude, esaten duzu 7 ordu egon ondoren, esaten duzu, eskelen polku. Fuera, claro, ez da zure... Baina hemen ez, hau da, me he quedado rayado porque no me ha salido bien lo que quería. Dakizuzu, zer den hau, zer den mundu hau, Bueno, plazerra alde batera utzi gabe, baina honetan garatu eta... A ver. Pues maravilla, usuko zaitu hor loratzen. Ojalá, tío. Seguro. Zuen ondoan,
Beti. Seguro, bai. Beti, my friend. Beti. Zuendo maitia. Bueno, eta zer ekarri diguzu orain bai, badakera daude opariak. A ber, ekarri dut. Marraskitxo bat, irekin nahi baduzu. Vale. Bai. Ahora, Ahora, pum, explota. Bestela laguntzen dizute. Gero elkartu barko gara kuadriko guztiak elkarreztako ikusteko. Buah, ze lotxa, tio. Badakit zer dena, hau, Bai. daukat nire etxeko paretan. Digo, lo dirá. Ez ateratzen. Baina hau da xaloako paretarako. Bai, noski Claro. baietz. Bueno, nik egin nuen lamina bat da. Bai. Hemendik jartzeko. Perfecto. Agian bilatzen badiozue... Bilatu zuk lekuren bat, zer gustatzen Ez zaizu? edo, marko bat jartzeko. Bale. Bale. Hau, utziko dute hemendik. Ez utzi hor, ikustea pixka bat, bai. Hor. Ikustea gero ja Que jarriko dugu txukun. está un poco, bai. Bueno, normal. Eta, hau, oso berezia dela nirentzat, A ver, erosi nuen nire lehenengo spraya, tio. en serio, eta karri duzu honetara, Ibai? Ibai, seguro zaude? Que sí, que sí. Hostia, esto es muy sentimental. Te lo juro, tío. Eta gainera hau, modelu hau jaz da egiten. Hola, qué guapo. Bai. Utzik dago, Ya, obviamente. ya. Gastatzen duen guztia. Bai. Qué guai, txiki. Sí. Bai, gordetan nuen Hombre, hau da etxean. super regalo. Bai. Baina hau ezakit utzi dezakegun hemen. Bai, nola, hombre, noski baietz. Hau zaintzen du. Ara, bum, explota. No. Qué guai, txiki. Bai, tio, era hori, modelu hauek jaz dira egiten. Oye, pues super Txatxi. regalo, bai, mila esker. Zaitzaziko, bai. Bueno, eta orain bukatzeko, Hostia, galdera. bai, Buah. eski beti egiten dugu hau. Eta hau ja ez da nire galdera, baizik eta aurreko pertsonak utzi dizun Bai. galdera. Nik uste ez dela oso zaila, pixkat hitz egin dugu honetaz, beraz, Vale. oazen. Zerk eraman zizun hori egitera, osea, egitera izaren hau egitera. Baina, hitz egin dugu pixka bat honi buruz. Buah, Baina, baina eske, hostia, Ze galdera ona, txaban. Eske ez da izan gainera gauza bat. ja, Eta gainera izan da, barrutik atera den, ezakit nola definitu. intuizioa. Izaera edo, buah, ezakit. No sé, naturaltasun hori eraman dit. Gainera ni bilatu gabe. Izan da zerbait, no sé, tío. Nire psikologak dio daukagula burmuin primitibo bat, Nik uste dut baietz. eta horrek gu batzutan jakin gabe eramaten gaituela zerbaitetara, Sobrau, tío. eta batzutan gelditzen gara eta zergatik arena izau egiten. Baina, Nik uste dut, jaiatzen garela, ja, ez programatuak, baino bai objetibo batekin, tío. hostia, hori jarri gaiteke super filosofikoak. Bai, buah. Hau da, beste elkarrizketa No, batetarako. yo follas sabes que conmigo... Bai. Baino bai, eta gainera, txikitatik, tio, oroitzen naiz, sandu zelaien ikastolan, egiten genuela klaseko lan bezala, etxetik ekarri bar genuela argazki bat, ez? Bai, gure argazki Gure bat. argazki bat, eta klaseko jendea adjetibo bat jarri behar zuen argazkiaren Inguruan edo, bai. Eta 6 urtekin, 7 urtekin, ja, grafitilari bikaina. Grafitilari bikaina, osea, ez nekiela zer zen Ai, spray bada, bat. hostia. Benetan, baute etxean, tio. Grafitilari bikaina, marrazkilari bikaina. Ja, como, no sé, tio, zerbait ja txikitatik, eta ez da nire nahi zen grafiti idazlea. Hombre, Momentu horretan. Baina baizu egia da, ari zin, osea, zeunden marrazten ratu osoan. Bai, baina zergatik. Osea, bai Bueno, hori- ikusi dudala ganean naia, baina, joder, Bai, barrutik ateratzen zen zerbait. Bai, batzutan bada, bai. Sobrau, ez da erraz. Ez da erraz erantzuten, ez. Erantzutea galdera hori, te lo juro. Barkatu idoia, ezin du. Gainera badakizun orden. Pues Ibai, zure txanda, urrengorako. Bai, hor duzu ezabatzekoa eta klariona. Eske klariona. Klariona, eskolan bezala. Grafiteak klarionarekin. Hostia, hazi euskera traketxa dudan, txagal. Ke ba, primeran aritu zara. Sí, no veas. Ikusiko du zara gero. Vos, no sé. A ver, vale.
Zari zaraia, parrezka hasi baino lehen. Ez que agian sartzen diot ahi... Grafiti pixka bat. Ez. Como ezin badu kontestatu lehenengo galdera, ez? Ba, esan beste bi gauza. Vale. Sartu aldiot, bai? Bai, baina jakingo du, zer jarri diozu. Ez. Agian ez dakit, nore etorriko den. Ja, egia da. A ber, nore etorriko. Firma nola esaten da? Sinadura. Galdu diozu zein izango zen bere grafitero sinadura? Bai. A ber, ulertzen da edo ez? Esan zure hiriko bi grafiti idazlea, bale? Vale, eta... Bestela asmatu sinadura bat, bale? Vale. Guai. Claro, bai, ¿Sabes? igual En ez plan, daki. si no me sabes decir dos, invéntate una firma. ¿Sabes? Bai, A ver, ¿qué? ni baitit bazkizkit bi uste dut. Bai, hori da, tío. Eta horrela la gente ya se fija un poco. Ongi? Perfecto. Bai, Perfecto. Bueno, txiki, Pues nada. ba, hau izan da Minika. dena. Bien, ¿no? Hostia, pasatu zait askar, Hombre, ikusiko zu gero zenbat aramatzagun. Ordu bat fijo. Que va, Buah, ni de coña. fijísimo, ikusiko duzu. Ni de coña. Bai, bai. El Red Bull, tú, Bueno, hechocito. agurtuko Bueno. ditugu, aio, pilaio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.